Egunon. Jakina da foro sozial iraunkorrak bere agenda propioa duela eta oro har bere misioa lotuta dagoela gure herrian jasandako indarkerien ondorioak konpontzeari. Azken urtean aurrera eramandako prozesuak ikaskuntza ekarri dio foroari eta egia da aurreko hitzartzean aipatutako kondizioek gure lana erraztuko luketela etorkizun hobe bat finkatzeaz gain. Baina, gure ustez, bizikidetza demokratikoa eraikitzeko, baldintza horietatik abiatuta, gizarte eragile bakoitzak bere agendak batu, aberastu eta indartu behar ditu. Horien guztien osagarritasunetik eraikiko dugu guztiok nahi dugun etorkizuna. Hori dela eta, gaurkoan ez dugu aukera galdu nahi foro sozial iraunkorrak prozesua amaitutakoan bere egiten dituen konpromisuak zeintzuk diren azaltzeko. Konpromisu horiek gure eskumeneko gaiei buruzkoak dira, gure misioari erantzuten diote eta arestian aipatutako jasotako ekarpen gehienekin bat datoz. Zerrenda luze xamarra da, eta hortaz, urpiskat ere. Motibazio politikoko indarkeriek eragindako giza eskubideen urraketan biktima guztien mina aitortzeko konpromisoa. Eskubideak urratu dituzten eragileen arabera bereizketarik eta kategorizaziorik egin gabe eta erreparaziorako tresnak ahalbidetzekoa. Mota jakin batzuetako biktimak diskriminatzeko joera behin betiko gainditzeko konpromisoa. Biktima guztiak guztionak dira, gizarte osoarenak. Indarkleria ziklo honetan gertatutako giza eskubideen urraketa guztietan erantzunkizun zuzena edo zeharkakoa duten eragile guztiek eragindako mina aitortzeko konpromisoa. Eztabaida demokratikorako esparru bat sortzeko konpromisoa, iraganaren zenbait ikuspegi eta kontakizun ahalbidetuko dituena, baina edozein biktimaren birbiktimizazioa ekar dezaketen ekintzazko eta hitzezko jarrerak saiestuz alderdi guztiak. Bosgarrena, gatazka historikoa demokratikoki ebazteko mekanismoak bideratzeko konpromisoa. Alderdien arteko elkarrezketaren eta herritarren berrespenaren esparruan. Seigarrenik, eskubide guztiak errespetatuko dituen esparru juridiko eta politiko batekiko konpromisua. Giza eskubideak, zein eskubide zibilak, politikoak eta linguistikoak, kultura politiko berri baten oinarri gisa eta arlo publikoa defendatuko duen esparru bat. Bermatzeko pertsona guztiek berdin baliatu ahal izango dituztela eskubide guzti horiek. Zazpigarrenik, eztabaida demokratikoko prozesuetan hitza armagabetzeko konpromisua. Isiltasunen horietako zenbaitzu ezarriak direnak, iragan bat gaindituz horrela. Motibazio politikoko indarkeriek sortutako indarkeriazko norgehiagokak iraunduen urte luzeetan sortutako blokeak behin betiko baztertzeko. Zortzigarrenik, motibazio politikoko delituengatik kondenatutako presoen, erbesteratuen eta ihes egindakoen egoeraren behin betiko konponketaren aldeko konpromisoa. Espetxe lege arrunta aplikatuz, espetxe politika gizatearragoa eginez eta haien beharrezko bergizarteatzearekin konprometitutako alternatiba ez zigortzaile baterantz hurbilduz. 9. Biktima guztiek egia, justizia eta erreparazioa jasotzeko duten eskubidearekiko konpromisoa. 10. Gure gizartea zeharkatzen eta elkargurutzatzen duten desberdinkeria ardatz haunitzen, sexu generoa, jatorria, aukera sexuala, horien guztien ondorioz dauden egiturazko indarkeriei aurre egiteko, gure lan esparrutik ekarpenak egiteko konpromisoa. Hori ezinbestekoa da indarkeria zikloaren ondorioei modu integralean aurre egin ahal izateko.
Eta azkenik, 11. Konpromisoa, sakontze demokratikorako konpromisoa. Giza eskubideen etika komun batean oinarritua. Demokrazia partizipatiboago eta irekiago baterantz aurrera pausoak emanez. Demokrazia horrek eskubide kolektiboak eta gure lurraldean dauden herrialde ikuskera anitzak errespetatu behar ditu. Eta bermatu behar du horiek guztiak garatu ahal izango direla errespetua, elkarrizketa eta inklusioa oinarri hartuta. Eta hori egin ahal izango dutela bide baketsuetatik, eta batez ere, balio demokratikoetan oinarrituta. Laburbilduz, herritarren aholduntze demokratikoarekiko konpromisoa, eta erabakien eta parte hartzearen kulturaren zabalkundearekikoa, demokraziaren beraren oinarri gisa. Hauxe da, Foro Sozial Iraunkorraren etorkizuneko lanak gidatuko dituen ibilbide horria. Hauxe da, Euskal Jendartetik jaso dugun agindua. Gure ustez, merezi izan du, prozesua bera emankorra izan da. Bizikidetza demokratikoa bezalako funtsezko eta lehentasunezko kontzeptu baten inguruan, eztabaidatu eta sakondu izanagatik.